dakizkigun datuen arabera planteatu duten ibilbide hori areta Sestao ez dirudi arrakasta handirik izango da. Bueno, hau, ez dut esan, baina tipu hori ja ez dago diputazioan. Bueno, zeintzu dira, nik zentratuko naiz, bost kritikatzen, ez? Lehenengo kritika. Berotegi efektoko gazen isuriak handituko dira. Hori guk esaten dugu. Eta segurazki entzun duzuen, nola Carlos Alzaga, orain dela gutxi manifestazioa deialdia egin genuenean esan zuen, ez, kotxe gehiago ez da egongo. Guk esaten dugu, distantzia benetan laburtuko da. Hora, Iturrontegitik joan ordez, errepide horretatik joan da, distantzia txikiago izango da, egia da, baina ibilgailu kopurua handituko da. Eta horrek zer daka? Bueno, ibilgailu kopurua handitzea espero dugun neurrian, espero dugun kantitatean, ekarriko du kutsadura gehiago eta berotegi efektoko gazen isuri gehiago distantzia horretan aurrezten dena baino. Zergatik, bueno, badago efekto bat, trafiko induzitoa, eta oso aztertua dago, batez ere Ipar Amerikan, Estatu Batuetan, Los Angeles, eta oso ikertua dago, eta zer esaten dugu? Esaten dugu nolabait, zuk handitzen baduzu bide armena, bide batean, horrek, automobilaren erabileraren eskaria handitzea dakar. Ondorioz, errepide hori ere berriro asetzen da. Eta hori da zordin gurpil bat. Etengabe egon behar zara, handitzen eta handitzen eta handitzen. Oso, nire koratzen az, halako ikastoro batzean komentatzen zuten, espezialista hauetako espezialista esaten dute beti, eurek erabiltzen dela, 10-eko regla moduko bat. 10 esatu zuten, zerbait arazo bat konpontzeko, trafiko arazo konpontzeko alako klasikoa eta adibidea zan M30, M40, 50, orduan bereiek hori konpontzeko asmatzen zuten danadalako konponketak hori egiten zuena 10 urtetan bikoiztu. Bere, eta efekto llamada trafiko eta ere txako oso zan regla da 10 urteko kontuan, listo. Ikertu dute dena, zergatik, psikologikoki zergatik persona erabakitzen duen hartuko du kotxea eta ez joango metro errakoak, ez? Horretan, horrein, ez? Hau da, trafiko induzituaren mekanismoa zein da, ikertu da eta sistema edo zergati batzu daude, ez? Haien artean, uste dugu, gure kasuan gehien moldatzen dena izango da, hau da, pertsonak esango dute, gidariek esango dute, gidariak mugitzen da bi aldagaiekin, ez? Dirua eta denbora. Orduan, niri errazten badidate kotxez joatea, eta horrekin dirua eta denbora aurrezten badut, joango naiz kotxez. Gero ikusiko dugu horrek dakarrena. Bueno, salda, hasiko naiz, horrek zer dakar, ikusi dugunez, lehenengo dakar kutsadura gehiago, berotegi efektoko gazen isuri handiago, eta inguruko personentzat kalte. Hori ez da kontatzen. Ni banakakoa naiz eta ni begiratzen dut nire dirua, eta hori da faktore bat, ez? Gero, hau da, zera, indukzio fenomeno horrez gain daukagu eraikuntza bera. Proiektuak esaten du nolabait 154.000 tona karbono dioxido isuriko direla bakarrik obretan. Eta hor haiek egiten duten kalkula zen, baina oso kalkularra da, baina hartu dugu ikusteko egia zan, onartzen dute
isuri handiagoak egongo direla, baina beste aldetik esaten dute aurrezten direla. Hor kontraesan batez, eta aurrezten duten horretan esaten dute 6.000 tona urteko aurreztuko dira. Bueno, hori egia balitz, egia estena, beharko ziren 24 urte bakarrik konpentsatzeko obretan isuriko dena, 5 urteko obretan isuriko dena. Eta horri gaitu behar diogu funtzionamen. Zenba balio du? Bueno, hasi dira 450 milioi eurotan. Hori 2022ko datuetan, 2022, 2021. Ja, momentu honetan, esaten dute 500-etik gora, hor jarri du 600 pizka bat ikusteko, ja, 110 gora. Gogoratu Supersurren zer gertatu zen. Supersurren, hasierako aurrekontua zen 600, ez dut ikusten nire ikusmena ez da hitzen, beri hori, ez era, kopuru horietara. Baina, bueno, 600 inguru hasi zen, eta amaieran, eta amaieran bikoiztu zen. Zera, gure taldean dago, badaude ingenieroak eta esaten dute, halako obra batean, hainbat faktore dago, barruan egon arte kontrolatu ezin dituzunak eta benetako gastoa beroa amaieran ikusiko da. Esaten dute, ez dakit, justu hasieran hartazan, probak geologikoak egin dira, baina hor dago, akuifero oso aberatsa. Eta batek daki zer gerta daiteke nola zulatzean, ez? Herrian gogoratzen dugu, orain dela, ez dakit zenbat urte, bezarra izatea, saiatu ziren aparkaliku bat egiten, horren inguruan, hasi ziren zurrak egiten bakarrik geologikoak aztertzeko eta bertan bera utzi zuten proiektu. Eta gero beste faktore bat da, bueno, zera, ibai azpian, arroka dago, baina barruan egon arte ez dute jakingo pitxatuta dagoen, zer nolako filtrazioak egongo diren, hori dena airean dago. Esan nahi dut, orain esaten duten kopurua izan, ere orientatibo izan daiteke. Honi ez diogu deitu eta horretaz ez dugu idearik zenbatekoa izango den mantenua. Halako obra baten mantenua, bueno, markatu obra, halako tunel baten mantenua ez da erreza izango. Eta, horatzen bazarete, Supersur egin zenean, esaten zigote, baina gero, zera, ordaintzen denarekin, peajerekin, ja parra egingo dugu, eta ez dugu ezer kostatuko. Bai zera. Subfluvial ez da peajeko, doako da. Zergatik, bueno, badirudi, zera, orain egiten diren errepideak, autobiak, peajekoak izan behar direla, baina saldu dute esanez hori dela sarrera bat konektatzeko autopistarekin eta beraz egoera horretan doain egin daiteke. Bueno, hau da lehenengo faktore, berotegi efektuko gazen isuriak ondituko dira. Da gure baiestapena. Bigarrena, begiratzen baditugu, zeintzu diren administrazioen helburu klimatikoak. Administrazioen helburu klimatikoak ez datoz bat obra honek. Eta bakarrik begiratu behar da, Eusko Jaurlaritzaren garraio jasangarriaren 2030ko plana, Espainiako Estatuaren Plan Nacional Integrado de Energia y Klima PENIEK izenekoa, horietan argi eta garbi agertzen dira zeintzu diren helburu klimatikoak, eta guztietan hitz egiten da garraioaren murrizketaz, isurien maila jaistea, ez datoz bat. Eta hori esaten dugu, zuk bultzatzen baduzu autopribatuaren erabilera, sustatzen baduzu hori, hor dauzkasun helburuak daude, hor badira bater guztiak, ez? Bueno, egiten dugun hirugarren kritika,
begiratzen baduzu proiektuan daude 3 aukera. Lehenengo aukera zera. Orain gauden bezala mantentzen dugu. Egia da, hori beti egin behar dela, proiektu bat egiten duzunean. Eta gero, lehenengo aukera egiten dugu ibaipeko bat modu batean, bigarren aukera egiten dugu ibaipekoa beste modu batean. Hau da, 2-0 irabazi dute. Zer agertu da, ibaipeko bat. Guk esaten dugu, egin dezagun lehenengo plan integral, mobilizazioen eta garraioaren plan integral Bilboko metropolian, kontutan izan ditzagun ditugun aukera guztiak, aukera zera garraio publikoak, aukera guztiak, eta horretan zentratuta egin dezagun eta define dezagun benetan zer behar den. Lehen ez dut esan, baina gu pentsatzen dugu horrelako dirutza gastatzeak hipotekatzen dituela beste aukera batzuk. Zu gastatzen baduzu, dirua ez dago nahi beste. Zu gastatzen baduzu dirua ibaipekoan, ezingo duzu diru hori inbertitu beste, adibidez, Plentziara metro maizago etortzea, eta horrelako aukerek, ez? Bueno, ez dugu ikasten, hau ez da lehenengo aldia, horrelako aukera saiatzen dena, ez lehen esan dugu, trafikoaren arazoak murrizteko pentsatzen duzu azpiegitura bat, eta ondorioz lortzen duzu zerra autoren erabilera handitu, ez? Horrekin zer